bierenekoa, irakaslegoaren bierenak jarraitu du gaurko greba, bierenak gelditu dira, azken fina, bueno, datuetan beti egoten da desberdintasuna, haientzako zerbitzu minimotan daudenak ez dira grebalariak, edo zerbitzu enkizunetan daudenak ere ez dira grebalariak, eta guretzako bai. Jende pila bat bildu da gaur, arratsaldean ere badirudi honen manifestazioa astear dago eta jende andana dagoela, eta egia esan, balorazioa oso positiboa da, eta nabarmentzeko da baita ere, normalean gelditzen ez diren ikastetxeak edo mugitzen ez diren irakasle horiek ere gaur gelditu direla eta mugitu direla. Manik uste ja egoera jasangaitza dela, Jimenok ere gaur egin ditu halako adierazpen batzuk eta bera zentratzen da erabat rankinetan, ez? Espainiar estatuan, Nafarroa ze puntutan edo ze postutan kokatzen den. Eta guri rankin horiek ez zigu inporta, guna duguna da eskoletako eguneroko egoera aldatzea. Irakaskuntza!